Helduda ibilaldia. Iritsi da eguna. Domeka honetan, ibilaldia izango dugu Lekitxon. Maiatzaren 19a izan da Bizkaiko ikastolen jaia ospatzeko aukeratutako eguna. Eta hirugarren aldiz Lekitxon izango dugu 1983an eta 2003an egin ostean. Egun berezi honen prestakuntza lanak aspaldi hasi zituen Azkue ikastolak eta jada dena prest dago Domeka honetan biziko dugun ibilaldirako. Azkenengo urtietan ja ibilaldia bertan egunera bakarrik bari ba urte guztiko ekintzetara zabalduta dago eta guk ba Santurtziko ikastolin eskutik hartu genuen testigua eta testigu hartuta batera bai hasi ginean antolaketan. Orduan ba gitxi gora bera hilero ba ikasturte guztizian ziar ba ekintza ezberdinak antolatzen egon gara. Domekan mota guztietako ekintzak izango ditugu laugunetan banatutako ibilbidean zehar. Domekarako jaukingo doguz laugune prestatuta, guniak lehenengo gunia hemen ikastolan hasiko da. Bigarren gunia plazia, portua eta parki hartuko dauz, hirugarrena ja farorako bidian sekaderuan eingo eta laugarren gunia farolean bertan itsasadarrian. Ekintzak ekintza ugaria egongo dira eta saiatu gara leku edo gune guztizetan ekintza ezberdinak antolatzea igual famili, gaztia, gumiak pizka danak agertzea bertan. Nahi da benentzako gure ikastolako webgunean, turismo bulegoan ikastolan bertan eskuragarri egongo dira egitaraua eta zehaztuta gune bakoitzeko ekintza guztizak. Laugunetan banatuta ibilaldian zehar hainbat ekintza antolatuko dira. Antzerkiak, tailerrak, ikuskizunak, kontzertuak eta askoz gehiago. Lekitxon milaka pertsona batuko dira ibilaldia ospatzeko. Hori dela eta, herritar eta bisitarien segurtasuna bermatzeko hainbat neurri hartuko dira. Ibilaldi egunean goizeko 9etatik eguerdiko ordubietara ezin izango dira autoak sartu herri barruan. Era berean, eguerdiko ordubietatik arratsaldeko 7etara bitartean, ibilaldiko ibilbidera doazen kaleetan ere, trafikoa debekatu egingo da. Ibilbidean zehar egongo den jende kopurua handia izango da. Eta ez beharrak ekiditeko helburuarekin, ibilaldiko laugunen arteko kaleetan autoak kendu egin beharko dira zapatuko eguerdiko hirurak aurretik. Arropaingo parkina, ambulatorio aurreko aparkalekuak, atea kaleko aparkalekuak, portua, Paskuala Baroa etorbidea, talako aroztegitik botikara doan aldean, eta Santa Katalina ibilbidean, auto guztiak kendu beharko dira oinezkoen segurtasuna bermatzeko. Hori horrela, herritarrei Lekitxoko sarreran aurkitzen diren PEBI, P3 eta Artadi edo Mastiko lineako aparkalekuak erabiltzea gomendatzen zaie, herri barruan lekurik aurkitzen ez badute, eta garajea dutenek autoak kalean ez uztea. Herritarren laguntasuna beharrezkoa izaten da honelako egunetan, eta udalak aldez aurretik eskertu nahi die Lekitxarrei egindako esfortzuagatik. Anima nahi dugu jentia posible dan neurrizian behintzat garraio publikoa erabiltzeko, eta ora horretan bebai herrira arte bertor arte gerturatu ahal izango dira zelako. Hala eta guztiz bestan ezin damenak edo posible estan kasuetan, herrizian eukingo dugu aparkalekuak ipinitzako kotxientzako, eta horrek beteten baiakuz, izpazterren daukagu bebai poligonuan, aukeria bertan aparkau eta gero autobusen bitxartez herrira gerturatzeko. Eta hortik aparte, autokarabanak bebai ikusitza gaur egunean jente asko mobitzen dela era horretara bebai, Karraspizok aparkalekua egokitzuta eukingo dugu, ostiraletik, asteburu pasa etorten dirazenak, erabili ahal izateko. Egun honetan, Bizkaibusen zerbitzu berezia jarriko da Lekitxora etortzeko. Bilbotik etortzen direnek, Matienara arte trena hartu beharko dute, eta behin Matienara helduta, ordu laurdenero autobusa izango dute Lekitxora. Lekitxotik Bilbora joateko, ohiko zerbitzua ere aldatu egingo da. Autobusak Matienara arte egongo dira eta gero, bertan transbordo edo autobus aldaketa egin beharko da. Ginen gara,
Hasieran aipatu dugu aurtengoa hirugarren aldia izango dela ibilaldia Lekeition ospatzen duguna. Eta aurreko aldiak gogoratzeko, Euskal Zine Bilerak 1983 eta 2003ko jaialdien irudiak proiektatuko ditu, Domeka goizean Barandiaran aretoan. Bestalde, jakin, itxas argiko bisitak prezio berezian egingo direla. Soilik 2 euroren truke. Leku mugatuak egongo direnez, gomendagarria da, aurretik turismo bulegoan izena ematea. Domeka honetan beraz, denok aratzago joango gara Lekeition izango dugun ibilaldian.